Lehen osagaiak dira ogia, txaka, maionesa, atuna eta azeituna. Lehen da bizi, lau ogi moztuko ditugu. Orain, txaka moztuko dugu. Orain, txaka moztuta daukagula, batera botako dugu. Eta maionesa botako dugu. Orain, tenederarekin nahastu dugu. Hau hemen utzi eta atuna hartuko dugu. Eta tenederarekin ogiaren gainean jarriko dugu. Eta hola denetan. Eta hemen. Bai, ikusten duzu. Eta txaka moztu duguna jarriko diogu. Hola denetan. Bukatzeko, azeituna hartu eta gainean jarriko diogu. Eta zotza jarriko diogu. Holaxe. Gero, hola denetan. Eta zotza jarriko dugu. Bai?